Bi gonbidatu izar handi ditu gaur hemen gurekin, talentuz beteak biak, musikariak dira, baina gaur dantzari buruz hitz egitera datoz. Euskal Herria, New York eta Argentina elkartu dituzte proiektutxo batean, oraintxe erakutsiko dizuegu bideo hori, ikusi nahi baduzu gelditu hor. Gurekin dira, Jagoba Astiazaran eta Iñar Sastre. Kaixo! Arratsaldeon! Arratsaldeon bioi! Zer moduz? Ondo antxai. Bai, ez da? Zer da, lehenbiziko aldia, zuk Iñar esaten zenuen Bai, jotzen bai telebistan, baina... Itzeitera bintzat lehenengo aldia esako nuke. Jotzera etorria izan naltzen. Jotzera oitxura gehiago daukagu musikakin itzen. Bueno, gero xeago joko diguzue, pieza eder bat joko diguzue, eta beste primizio bat erakutsiko diguzue, oraintxe izango da hori. Bueno, ostegunean da dantzaren nazioarteko eguna, eta zuek gaur, esan da bezala, primizia bat ekarriko diguzue. Berela kontatuko dugu hori, baina zer aurreratu dezakegu bideo horri buruz? Bideo bat izango da, Jagoba? Aurreratu dezakegu euskal dantza oinarri duen doinu ezagun bat, doinu tradizional bat, guztiz desitxuratuko dutela New Yorkeko Alma taldeak, eta gonbidatu ditugu desitxuratze hortan munduko beste puntako dantzari batzuk, euskaldunak haiek ere, baina haiek entzun izan diet esaten gu euskaldunak gara Argentinakoak. Beraz, zuek musika New Yorkekoek abestu eta Argentinakoek dantza. Geroxeago ikusiko dugu Iñar, baina itxura hona du. Bai, nik uste, Jagoa berak izan zuen ideia hau, tartean New Yorkeko nesketako bat Jagoakin ikasia baita. Eta bagenek egun, hiltzen ziala Alma talde ontakoak oso arreglo politak eta egiten, eta pixkatu esan zuen, doinu tradizional hau, zergaitik ez, hori, bilaketa horretan sartu, eta beraien bersioa, beraien ikuspuntua eman dezatela. Eta gero, pixkat errematatzeko nola ez, dantzaria beharren dituen, eta baitare Jagoa egona da, Nekoetxea bertan, Argentinan, eta harrigarria da, hango dantzariek ere ze soltura eta ze energiarekin egiten duten, da ze ilusiorekin bizitzen duten euskal dantza, askotan hemen baina gehiago, bagizu pixkat resentimendu puntu hortatik edo, eta bueno, nik uste hori, hiru ertz oso politak bildu diala bideoan, eta, bueno, zer esana emango dula, bintzat. Belauntxingoa izena du gero ikusiko dugunak, gero ikusiko dugu. Hasierara sustraietara joan da, harineketan, hauxe da zuen proiektua, zuen diskoa elkarrekin atera duzuena, benetan ederra da, barruan hementxe daude zuen aurpegi erdiak ere bai, hementxe zaudete Jagoa eta Iñar, eta, jende asko hartu du parte hemen. Nola hasi zen hau guztia? Zuek dantzatalderen batean ezagutu zenuten, ez da? Lur dantzataldean ezagutu zenuten elkar. Dantzataldean ezagutu ginen, dantza eta gubiok, baina gu aurrez konservatorian elkarrekin ikasitakoa geha. Hainbat proiektutan ibili geha, ez lehen eginen ezaten etxe hontan ere jardun geha, baina beste maskara batekin, pailazo gisa jardun geha biok, trikitrakan ere. Hori ere bai? Hori egin dugu, baina dantza eta hirurok alur dantzataldean ezagutu ginen. Eta elkarrekin zerbait egiteko asmotan, beti gainera ibili geha beste rol, bakoitza rol desberdinetan, ez? Zu perkusioan? Ni uste beti, hori, proiektu asko elkarbanatu degula, baina ni esango nuke disk hau dela lehenengo aldiz pixkat gure instrumentu ofizialetan gaudena, ez? Orain arte, edo aurkezlena egiten diun, edo pixkat sketchak, edo normalean gure instrumentu popularrak eman dezagun, Jagoba izaten zen pianoan, ni baterian edo perkusioan, eta alur dantza taldean ala ibiltzen ginen, gero Jagoba ere txistu hartzen zuen batzutan, orduan oso flexible, esango nuke proiektu hau bezala, ez? Beti oso moldagarri izan gehala, bai instrumentuetara, bai proiektuetara, bai... Eta proiektu honetan, harineketan honetan, zer jotzen du bakoitzak, Iñarzuk? Piskat akademikoki ikasi dugun esango dugu, ez? Ni pianoa, kasu honetan. Eta ni txistua. Eta lehenengo aldia zen, nahi genuen zerbait egin, elkarrekin, gure rol ofizialean, ez? Eta orduan elkartzen gintuna konturatu ginen zerbait esatekotan dantzaren inguruan hitz egin behar genuela, ez? Hori zen elkartzen gintuna. Laster zuzenean orain joko diguzuen kantu horretan ikusiko zaituztegu, bata pianoa jotzen eta bestea txistua jotzen. Zuen lana harineketan, diskoa oinarritu da Juaninazio Iztuetaren lanean, ez da? Historialariaren lanean. Justu ere, badira, pixka konturatu ginen 250 urte bat zirela, bere jaiotzaz, horren dela urte batzuk, pixka bat dena gestatzen. Abiatzen hasi ginenean, gero kostatzen zaigun pixka martxartzea, baina
uste 2017an, okorrez banago, zian 250 urte, bere jaiotza zala. Eta iruditu ditzaigun, bueno, historikoki ere mugarri bat izan dela, iztuetaren lana, eta batez ere dantzak ere, aldaera ezberdinak, eta jauso iztutulako bat Gipuzkoako dantzak. Eta hor bat zegoela, dantzatik haratago material musikal bat ere. Eta zergaitik ez keinu egin, pixka bat, orain dela 200 urte jasotako materialari, eta pixka bat gurera ekarri, ez? Hori izan zen gure asmo orokorra. Jendeak ez dezala espero txistu tradizio diska bat, naiz da itxuran saiatu gehan dantza tankera behintzat ematen. Lokarriak behintzat badaude, ez da soka horiek edo? Hori da, ikusi da. Ba, nik uste present daudela, ez? Doinu popularrak demora guzian gertatzena nolabait enboltoria edo beste, beste jantzi batekin. Bai, azkenean guk ere oso ibilbide ezberdina dazkagu, eta nolabait esateko motxilan ere, influentzia oso ezberdina ditugu, ez? Eta orduan nik uste uztarketa hori nabaritzen dela, doinu popularra hartzen dugu, eta zeina, eraldatzen dugu, gure modura iruditu zaigun modu hortara, ez? Zuen modura, horrek esan nahi du, Gipuzkoako doinu, erritmo, zaharrak, tradizionalak, Juan Inazio Iztuetak bildu zituen horiek, jazz, pop estiloan jo dituzuela, Jagoba? Bai, nahi aina etiketa jarri ditzazkegu, horrelen eztabaidatzen egon geha, badago pop, badago pop, Inauter Orrietak abesten du, pop alda Inauter Orrieta, rock alda, hor gabiltza. Guk jolastu egin dugu, nik uste gure oinarria izan dela elkartu, material hori hartu, baina garbi geneukan ez genula nahi gauza tradizional bat. Tradiziotik abiatu, baina tradizioa berpiztu nahi genula. Eta hortarako jolasa, hori izan da gure hitza, ez? Adibidez, lehenengo kanta aurresku famoso hori agurra da, eta izenare ala du agurraz jolasean. Eta nazten dugu Bizeten Carmen operarekin, betu hemen da. Entzuten ari garen hau? Hori da. Bai, basira da. Zeina oso interesgarria da, ze melodia hori bera ere, Bizetek erabilia ere, ez? Bizetek ere hartu zuen euskal sortzaile batetik. Orduan, jolasa da etengabean, ez? Eta dibertsioa, nik uste jendeak ez dula espero inoiz, txistu eta piano diska bat dela esan, eta gero entzungo duzuen latinarin hori bezala ez. Bueno, irrikitan gaude, latinarin hori ikusteko, bi artista hauek lanean eta zuzenean ikusteko. Hasieran, Jagoba, aipatu duzu, desitxuratu egin dutela almakoek abestia, kantua hitzekin, eta jolas hori, umore puntu hori asko gustatzen zaizu, ez da? Eta gaina, gehien gustatu zitzaiguna bideo honetatik hori izan zen. Guk espero genuen abestuko zutela, bere edertasunean ondo ingo zuten, baina abeste hutsaian nahiko handikap bazen beraientzat. Euskeraz ez dakiten hiru, euskeraz ahoskatzen ikustea eta abesten, ahotsetara, bazun berezea. Eta gure sorpresa izan zen, bideoa jaso, behaien melodia jaso, eta ez du gurearekin zer ikusirik. Zer ikusirik ere ez. Eta hori da ederra, nola bidaiatu duen musika horrek ez New Yorkera bakarrik, baizik eta behaien unibertsora, ez? Baina uste material hori ere ze moldagarria den ikustea, ez? Edozein eremutara eraman daitekela eta edozeinek bere egiten duela. Hori nik uste material horren balioa handitu egiten duela, ez? Material malgotxartean zarrena, historiko horrena, ez? Inauter Orrietaren kolaborazioa aipatu duzue, Ainara Ortega ere zuegin aritzen da holtza. Ikusiko dugu Belauntxingoaren interpretazio bat Ainara Ortegarekin? Hementxe, Belauntxingoa. Plazara, nerekin dantzara, oraindik gauza da, ikusiko da zein atsegina, izarra urdina baina txitarina. Horrere Ainarak bere unibertsora eraman du, Bai, guria ere jolasa zen, eta oraindik ere beste jolas bat. Jolasari jolasa, ez? Bai. Eta ongi pasatzen duten, Bai, hori ikusten da. Etxeko zapatiletan bezala. Bai, esango nuke, helburu orokorra ere beti hori izan dela, eta orain ere hori izaten ari dela. Ez da holako profesionalizazioa, baizik, eta ondo pasatza hori, jolas hori aipatzen ari hori, eta gure egite hori, eta elkarrekin, hori ez, behar bada Belauntxingo material hori Jagoba hartu zuen, gero nire pasazia, nik egin nuen pianoko moldaketa bat eman dezagun, gero Ainarak hartu zuen, Ainarak horri bere fleko bat atera zion, ez, eta orduan, ibilbide bat egiten du, ez, eta azkenean gure egiten dugu, eta hori da azkenean. Nik uste garrantzitsua dela Belauntxingoan hitzak, ez? Juan Inazio Iztueta berak jarri zituen. Berak idatzitakoa dira hitzak. Hori da, duela 200 urte ja.
eta iruditzen zitzaigu guretzako single ideala zela, ez? Gure proiektuakin bat egiten zutela Itzorren esanahiak. Lurpean dagon doinu bat dela esaten du, zahartua, ahaztua, duela 200 urte, Eta atera... 200 urte, baina doinua zaharragoa da. Zaharragoa da. Doinua euskalo, ez da? Ez dakigu. Duela 200 urte esaten zuten zaharra zela. Orduko zaharrari ez dakigu zenbat bezain. Hori bai. Eta atera behar dula plazara, dantzara, oraindik gai dela. Gaina euskeraz esaldi oso politia esaten du amaieran, bizarra urdina, baina txita harina, ez? Eta oraindik bada dantzatzeko gai. Eta guk egin dugun harineketan diskan hori da, ez? Atera berriz plazara esan ez, hau dantzatu daiteke, ez da behar beste munduko ezer. Bai, nik uste dut ere, garai hartan ere iztuetak gaudena jaso zuenean, behar bada, kultura popularra ere batzutan historikoki gutxi etxia sentitu da nien, berak ere pixka bat balore bat eman nahi izan zion, ez? Eta gure konturatu geha, izugarrizko balorea duten material bat zegoela horrez, eta, askotan saiatzen gara gauza berrien bila, baina, hori kontutan izan da, historikoki ze trajektoria dugun material bat, batez ere gisa honetako herriek, ez? Historia oso luzea duten herriek, ze altxorra dauzkagun. Eta belauntxingoa bera, izenez guk behintzat lehen ez genuen ezagutzen, baina entzundakoan segituan esan dugu, hau ezagutzen dugu. Bai, sentsazio hori ematen du ez, hau ezagutzen dut, abestia. Euskalduna bezala da, ez ezagutzen da, badu elementu konkretu batzu baditu pixkat, euskaldun ikutu bat ematen diona. Dantzarako ina da gaina eta deiak ditu, oso garbia da. Baita tonalidade bertan ere edo txistuarentzat dauzkan joeretan oso malgua esan dugu lehen eta erosoa euskaldunontzat. Eta kontua da, etzi dela dantzaren eguna, ez da? Eta zuek aprobetxatu nahi izan duzu egun hau, bideo hau egiteko eta bideo hau aurkezteko. Eta aipatu dituzu lehen almakoak eta bereekin lan egitea, zer moduzko esperientzia izan da? Lehen esan dugu oso erresa izan da, ze behaintzat erronka esan dizuet, alma taldeko alba, bada bat Salamankakoa dena, eman hirurak New Yorken bizi dira, baina bat Salamankakoa da, hemen ikasizuna, eta euskerazekin esaldi bakarra zen, berehala iritsiko da, autobus markesinatan agertzezalako berehala iritsiko da. Eta bere esaldia izan zen erronka botan nionean, berehala iritsiko da kolaborazion bat, entzuzian, ez? Eta zeituan jarri ziren gaina, behaiekin zuten behaien bertsioa, ohituta daude Amerikarrak gaina online lan egiten, badakit egoera ere antzekoa da musika eta kulturan, eta daukate ja dena prest, bakoitza punta batetik, New Yorken bertan elkartu gabe lan egiteko. Bai, esan beharra dago, guk oinarritxo bat egin diegula, baina gero izugarrizko lanketan jagoa pasatzen lehenengo bersio hura, esan hon, baina dena egite. Kolaborazio txiki bat izango zen hartatik, izugarrizko arregluak, biolinak, perkusioak, beste baina nik zaten, hori nun grabatu du. Ze iruditzen zaizue hemen estreinaldi mundiala egiten baldin badugu? Tira, estreinaldi mundiala izango da bihar zuen YouTubeko kanalean, bihar iluntzeko 9:00, baina guk gaur hemen aurrerapen bat ikusteko aukera izango dugu bideo batean bilduta euskal musikariak, ahotsak New Yorketik eta dantza Argentinatik. Zuekin, belauntxingoa.
benetan zoragarria da, Hor egiten du horrelako gorakada bat, momentu batean, harrapatzen zaitu horrek. Izan bideoa ere dena beraiek prestatu dutela, argituta gaude. Bai, zugarrizko lanketa indute. Bai, jarrera oso nahi izan dute eta hasieratikan Ilusio handiakin da, bai. Eta behientzako ere euskera zabestea Nueva Yorken, erronkaz gainera opari bat izan da, edo goxoki bat. Eta amaieran hor ikusi ditugu Argentinako dantzariak, zuek diozue Argentinan euskal kultura, kasu honetan dantza modu berezi batean bizi dutela, ez da Iñar? Bai, ilusio hori antzematen da. Besteak beste, lagun asko ditugulako, han ingurukoak, eneko etxe ingurukoak, baten bat ere hemen bizi dena bai, oso gertukoa. Eta ni harritutora geratzen nintzen nola dantza tradizionala nola ezagutzen zuten. Ni dantzan ibilia, nahi zumetan, eta hala ere galduak ditut. Eta berak bazekizkin denak, eta gero euskarakiko, eta gauza askokiko, identitate elementoikiko izugarrizko maitasuna, ez da. Konturatzen zea, beraien arbasoengatik eta han duten historiagatik, nola bizitzen duten, eta baita ere balore ematen diozu, ez? Han ez duten lurpean sartu, han plazara aterata daukateia. Beraiek galdetuko diogu, bertako bati galdetuko diogu. Hementxe dugulako pantailaz beste alde, eta Argentinatik zuzenean Juantxi Jacomini. Arratsaldeon! Opa, kaixo. Arratsaldeon, Argentinako Nekotxe gazte alai dantza taldeko kide ohia, ezta? Zuek hemen ari ginen hitz egiten nola bizi duzuen euskal kultura eta benetan barru-barrutik bizi duzuela. Bai, txikitatik joaten gara euskal etxera. Orduan nahiko normala da guretzat, txikitatik fandangoarekin edo harinarekin hor pasilloetatik hiltzea normala da guretzat. Bai. Eta zure kasuan, Juantxi, badaukazu arbaso euskaldunen bat edo familiatik jaso duzu edo nondik datorkizu zen hori? Arraroa da, arbasoak daukadalako, baina, ez ditut ezagutzen, ez nire ezagutzen, baina nire lotura da nire amonagatik. Bera zen Argentinako dantza irakaslea Euskal Etxean, eta horregatik bere familia, hartu zuen ohitura Euskal Etxera joteko, bai trinketera, bai dantza egitera, Euskal dantza, Argentinako dantza, eta horrela zen asuntoa. Eta horri ikusten ari gara, edo aritu gara bintzat Argentinako Nekotxeko Euskal Etxeko irudiak, esan duzu zure birramona edo amonaren amona edo ibilizela dantza irakasten, oraingo hontan zu ibilizara? Bai, hori da, ni dantzaria nintzen, eta orain laguntza ematen diere dantzariei alduanean, baina ja dena familian dago. Eta zer moduzkoa izan da musika, kantua, jaso, zuei horri pausoak edo dantza jartzea, nola moldatu zarete elkarlan hori egiteko? Ezaguna zen guretzat dantza, noizbait egin genuen, orduan buruan geneukan, baina ez dakit, dantzariak onak dira, orduan niretzat pausoak irakasteko zorraza zen. Ikusi duzu bideoa, Juantxi? Bai, pixka bai. Eta zer iruditu zaizu? Oso polita, bai, moldaketa ederra, bai. Bertsioa ezagutzen nuen, baina dena elkarrekin oso polita geratu da, bai. Tira, mezu batzuk ere bidali dizkigute, eta hemen Juantxi ere hor dugula irakurriko ditut denok entzun ditzagon, bai? Lehendabizikoak dio, joan den igandean gozatu ederra izan genuen behasainen gorazuek eta biba txistua, bai? Bigarrena, nik entzun dut bikote hau zuzenean eta oilu ipurdia eragin zidaten euren kantek noizko bigarren lana, hori ikusiko dugu, gero agian galdetuko dizuegu. Hirugarrena, herri txikitako dantza taldeei nazioarteko egun honetan aipamen handi bat merezi dutelako, biba zuek. Hurrengoa, Aupa Jagoba eta Iñar musikari bezain pertsona mundialak, bidai zoragarriak eta momentu ahaztezinak bizi izan ditut zuekin. Gora alur. Eta azkenekoa, eharra gozatua Aupa Jagoba eta Iñar artista zoragarriak zarete. Hortxe mezuak. Eskerrik asko. Unkitute hartengo gea. Bakarren bat gustora geratu da, ezta? Zuen behasengo ibilaldiarekin. Oso harrituta gaude jendearen harrerarekin. Zuzeneko emanaldi
desente ateratzen ez zaizkigu egoerak ikusita, eta kultura nola dagoen ikusita, eta neurriak nola dagoen ikusita, galdetzen digute zemo zaudet eta gu ezin kexatu, ahozagokoa ongi funtzionatzen ari da, egia da gure proiektu oso txikia dela, oso xumea dela bere hortan, eta plazaz plaza aritzen egia dela. Urrian hasi ginenetik, ja 10 bat plaza ditugu eta udaberri polita datorkigu, eta ezin kexatu gaitezke. Lagun ditugu Atik Dantza Konpainia, Xabi Severio, Ainara Ortega bera, Agate Amilebia, talde politxa osatu dugu, eta ezin kexatu. Eta nik galdetu nahi diot Juantxiri, ea talde gisa, hemen taldetaz hitz egiten ari garela, sekula etorri ote zareten zuek Euskal Herrira dantza egitera? Bai, jun ginen 2013an, eta bira txiki bat egin genuen. Euskal lagunei esker, disfrutatu genuen bidai hori. Eta horrela da, normalean kotxean, ahal dugunean joaten gara, baina Jagoba bezala etortzen dira bizitatzera. Bueno, Juantxi, badakizue bihar hemengo gaueko 9:00 estreño mundiala, estreinaldia izango da, eta zuek ere Argentina noski bideoa osorik ikusteko aukera izango duzue. Eskerrik asko, eta... Eskuminak, Juantxi. Eskuminak, Jagoba eta Inarren partez. Eta bide luze egin dezala zuen lan ederronek. Juantxi Jacomini, eskerrik asko, nahi duzun arte.